Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jaiko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Jesus jauna bihotzurratuak salbatzera bidalia, erroki jauna. Jesus jauna mekatariei dei egitera etorria, Cristo egiteko aitaren eskuina eran zaituguna, erroki jauna. Erroki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak markaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, eta bakean lurrean haren gogoko gizakiei, ainautina eder zaitugulako, zu bere inkatuazu, gorespezuri, auspezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztia duna, jauna seme bakar Jesucristo, jainko jauna, jainkoaren bindoz, aitaren seme. Zukentzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Zukentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erroki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa, Jesucristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidu beti ere goa. Egizu gure gogoa zuri emana egon dakite beti. Zu jaun handi hori, bihotz leialez eta garbiz zerbitza zaitzagun. Zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan.
irteera liburutik. Egun haietan, Amalektarrek Israeldarrei eraso zieten regiminen. Orduan, Moisesek esan zion Josueri. Aukeratu zenbait gizon eta atera Amalektarren kontra borrokara. Bihar, muinoaren gainean zutik egongo naizni, jainkoaren makina eskuan. Moisesek esan bezala egin zuen Josue eta Amalektarren kontra borrokari egin zion. Bitartean, Moises, Aaron eta Hur muino gainera igo ziren. Moisesek besoei goian eusten zienean, Israeldarrek ziren garaile. Behera erortzen zitzaizkionean ordea Amalektarrak. Moisesi besoak nekatu zitzaizkionean, harri bat hartu eta azpian ipini zioten bertan esertzedin. Aaronek eta Hurrek haren besoei eutsi zieten alde banatatik. Honela, Moisesen besoek tinko iraun zuten, eguzkia sartu arte. Eta Josuek Amalektarrak garaitu zituen eta ezpataz suntzitio. Jauna izan da. Erantzun zanua. Gure laguntza jaunaren izena zerurrak egin dituenarena. Gure laguntza jaunaren izena zerurrak egin dituenarena. Mendietara ditut jasotzen begio, nondik etorriko ez zait laguntza. Laguntza jaunagandik datorkit, zerurrak egin zituen harengandik. Gure laguntza jaunaren izena zerurrak egin dituenarena. Jaunak ez dizu erortzen utziko, zure zaintzailea ez dago lo. Ez da inoiz lo egoten, Israelen zaintzailea. Gure laguntza jaunaren izena zerurrak egin dituenarena. Jauna duzu zaintzaile, jauna izante, alboan dezuretik. Ez dizu gaitzik egingo eguzkiak egunez, ez da jarriak ere gaunez. Gure laguntza jaunaren izena zerurrak egin dituenarena. Jaunak zainduko zaitu gaiz guztietatik, zainduko du zure bizia. Jaunak zainduko ditu zure ibilera guztiak, oraindanik betidaino. Gure laguntza jaunaren izena zerurrak egin dituenarena. San Pablo apostoluak Timoteori, anaia maitea, iraun sendo, ikasi eta sinetsi duzu guztian. Hartu gogoan norengandik ikasia duzu eta liburu santuak umetatik ezagutzen dituzula. Liburu santuak eman ezagutzukete. Kristo, Jesusenganako sinesmenaren bidez salbamenera daraman jakinduria. Liburu santuetan idatzirik dagoen guztia jainkoak inspiratua da eta irakasteko arrazoiak emateko. Okerrak zuzentzeko eta biziera zuzenean ezteko baliagarria. Horrela, jainkoaren gizona guztiz hornitua gertatzen da eta edozein egin behar honetarako prest. Jainkoaren aurrean eta errege bezala agertuz, biziak eta hilak epaitzera etorriko den Kristo Jesusen aurrean errendutzen dizu. Hots egin jainkoaren hitza. Ekin garaia denean eta ez denean, emarra arrazoiak, zentzarazik eta aholkatu, zeure pazientzia guztia eta irakasteko gaitasuna erabiliz. Jauna esana. Alleluia,
pentsamentuak eta asmoak aztertzen ditu. Etengabe egin behar zutela otoitz eta ez zutela etxilean adierazteko parabola hau esan zien Jesusek. Bazen hiri batean epaile bat, ez jainkoari beldurrik, ez gizakiari begirunerik ez ziona. Bazen hiri berean emakumea lagun bat ere, hau epailearen gara joaten zen eskatzera. Egidazu justizian aurkariarekiko ontzian. Luzaroan epaileak ez zion kasurik egin nahi izan, baina azkenean bere baitan esan zuen. Ez diot jainkoari beldurrik, ez gizakiari begirunerik, baina alargun hau gogaikari zaidenez egingo diot justizia behingoz bakean utzmazan. Eta honela bukatu zuen jaunak. Begira zer dioren epaile zuzengabeak, eta jainkoak ez ote die justizia egingo, gauta egun deadarka ari zaizkion bere aukeratuei. Zain edukiko ote ditu luzaroan, justizia bere ala egiko diela diotzuek. Baina gizonaren semeak datorrenean argituko ote du sinismenen munduan, jaunak esanak. Otoitza, noiz nahi agertzen zaigun errealitatea da evangeliotan. Jesus askotan agertzen zaigu otoitz egitera zijoala. Egun sentian, iluna barrean, evangeliotan askotan agertzen zaigu denbora luzeak ematen zituela Jesusek otoitzean. Bere ikaslei ere otoitz egiten erakutsi zien. Eta honekin batez ere ulertzen dugu otoitzaren garrantzia gure jaunak. Lehengo hasierako Eliz gurasoek konparatzen zuten otoitza arnasarekin. Gure gorputzak arnasak behar du bezala, gure animak otoitza. Eta otoitza jainkoarekin tratu edukitzea da. Eta modu ezberdinetan sailkatu genezake otoitza. Alde batetik, otoitza egiteko moduari dagokionez. Izan daiteke ahoz otoitza, otoitzak errepikatzea, edo izan daiteke baitere orazio meditazioa, modu ezberdinak badaude. Baina, egin daiteken beste sailkapen bat da, helburuari buruzkoa. Hau da, otoitzaren helburua kontutan izan da. Eta lau otoitz alaxe batzan du. Alde batetik, eskar honeko otoitza, jainkoari eskarak ematea, bihotz-bihotzetik, eukaristia hitzak berak hoixe esan nahi du, eskar hona. Bestaldetik badugu adorazio edo gurtza otoitza, jainkoa adoratzea, jainkoa gurtzea. Bera, gure jaun eta jabea dela, gure egilea dela aitortzea. Hirugarrenik badugu baita ere espiazio otoitza, barkamena eskatzeko egiten dugun otoitza. Ez dugulako zuzen jokatu, hankasatzen bat bekaturen bat egin dugulako jainkoari barkazioa eskatzen dugu otoitzean. Eta laugarrenik eta azkenik eskari otoitza dugu, jainkoari zer eskatzea. Eta horreneko bilera batean pentsak genezake otoitza hau sentzioena eta akaso ez duela halako balio berezirik,
azken finean jainkoari eskatzen diogulako guk behar duguna. Baina aldi berean oso doitz naturala da. Gizakiari bere bihotzetik ateratzen zaiona. Eta evangeliotan, behin baino gehiagotan Jesusek ulertzen emana izan dugu jainkoarentzako oso atsegina dela eskari otoitza. Beti gonbidatzen gaitu eskatzera jainkoari. Eskatu eta emango zaizue. Eta halako ejemplu, sencillo ejemplu, ulertzeko berresak jartzen dizkigu horren inguruan. Eta gaurko evangelioa horietako adibide batek. Emakume alargun batek, epaile bati justizia eskatzen dio. Epaileak ez du inongo intentziorik alakorik egiteko, baina behin berriz eskatuta nazkatu egiten da eta egiten dio justizia. Jesusek nahi dugu ulertzea jainkoari otoitz egiten diogunean ez gerala negatu behar, ez gerala aspertu behar eskatzez. Guk bihotz-bihotzetik eta konstantziaz eta konfidantzaz eskatu behar dugu jainkoari. Hori bai, jakinik, berak guk baino hobeki dakila ze komeni zaigun, ze behar dugun eta horregatik gure eskari otoitz hori izan behar da beti jainkoaren eskuetan utziz eskatzen dizkiogun gauzak. Gaurko evangelioetan Jesusek hortara animatu ditu. Jainkoari konfiantzaz eta konstantziaz eskatzera. Hoxe egin dezagula. Sinisten dut jangoiko eta guztiun zeru lurren egilea. Sinisten dut anesek bakar Jesu Kristo dure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Birjinagari jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ikadua gurutzean itzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta Judaren egunean, hilen artetik biztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko eta guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikua, Santu elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren biztuera eta betiko bizia. Amen. Eta egin ditzagun gure eskariak. Eskatuko dugu bereziki bakearen alde, jangoikoaren gandik, justiziaren gandik, egiaren gandik datorren bakea, nagusi izan dadin gure bihotzetan, gure etxeetan, gure herrian eta mundu zabalean. Eska dezaiegun jaunari. Eskatuko dugu baita ere, beren etxeetatik urruti horrek guztien alde, kristauren beti harrera ona harki dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Eta sinisteko zaitasunak dituzten guztien alde, Jesusekin pertsonekin topo egiteko aukera izan dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzule eta ona bihotzez egiten dizkizu eskariak Jesu Kristo gure jaunari bitartez.
Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Doai hauek bihotz zabalez eskaintzean jauna, egizu garbi egiten gaituen zure garaztetagun, ospatzen ari geran sakramentuak bihotzari behitzala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Bidezko eta salbagarri normal eta beti guzturi eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoikoa guztidun, beti ere gorri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Galdua zebilen gizakia zarukuturik, Virginiagatik jaio zen. Buruz minik, betiko eriotzatik atera gaitu, eta hiten artetik bizturik, betiko biziaren jabe egin. Horregatik, aingeru eta goien genuekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzale hau beti eta beti abestu. Santu zerabai jauna eta santotasun guztiaren iturri, egitzazua santu hodiako hauez gure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak santu zutenean eta bere gogoz gurutzetan zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez hartu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztioketatik, hau nire gorputz bat zuentzat. Era berean apauetan kaliz, gure ikaritzen eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztioketatik, hau nire gola kaliz bat, itun berri eta betikoaren gola, zuentzat eta askorentzat nekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire hori. Aldarean zure servitzari onartu gaituzurako, eta apalik eskatzen zugu Kristoren gorputzak odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoak jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure egizan, eramazu maitasun osora, Leon, gure egitea santuarekin, Fernando, gure Otzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoak jaunak izango itxaropenean jatenean gure sentiak eta hildako guztiak ere, haritzazu edo pegiaren agutan, lerrotezak izango bengo guztiak.
dio betiko biztiak irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Dolaksuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri aita, jagoikoan guzteko horre, Espiritu Santuarekin batea, ostetan aitza guztia, gizamitan izan guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiak jarraituz, bitu gabe esan dezagun. Atera gaitzazu, jauna gaitz guztietatik, eta duzu pakea gure egunotan. Zure errukirako eskarpegatutik garbi bizi daitezen, eta estualdeetan sendo betiko zorionak itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaitaudela. Jesu Kristo gure jauna, esana da, apostoluei pakea duzten duzue, bere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure duei. Eta zure gogoan, zera eman duzu elizen pakea, eman batasuna, errege guzti izerak izaldi eta izaldeetan, jaunaren pakea egin zuekin. Baina zure pakea. Agoikoa, itxazo, ez mundu pekatua, errotik emana. Agoikoa, itxazo, ez mundu pekatua, errotik emana. Agoikoa, itxazo, ez mundu pekatua, errotik emana. Una hemen agoikoa, itxazo, munduko pekatua kentzeko, zoriontsuak jaunaren bere dituak. Jauna, ez zion, txizkatzeko.
egin dezagun otoitz. Jauna, Eukaristio ospakizun honek zeugo bizia gozarazi digun aldez aurretik. Izan dezagula beren laguntza, lur honetan zure ondasunak gozatzeko. Baita argi ere betikoak mentatzeko Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikazaitza dela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, igande bikaina izan dezazuela guztiok, zoazte jaunaren bakean.